Goizeko 3 izateko 7 minutu falta diren honetan, Eskirozek eta Senarrek, Iruñeko Labrit pilotalekuan jokatu duten, B serieko lauterdiko txapelketako, B multzoko bigarren jardunaldiko, bigarren norgehiagokaren analisia egingo dugu. Senarrek erabat hautsi egin ditu pronostikoak, eta 22-6 irabazi dio Eskirozi eta honen bestez, azken jardunaldira aukerekin iritsiko da. Lehengoan Josu Eskirozek Joanes Bakaikoaren aurka galdu zuen, Labriten bertan 22 eta 11, Senarrek lan gehiago eman zizkion Julenegi Gureni Azkoitian 22 eta 17 galdu zuen. Honen kasuan, partidari dagokionez, hasieratik ikusi da Beñat Senar oso eroso egon dela kantxan eta Josu Eskiroz oso deseroso. Beñat Senarrek etekin handia atera dio sakeari, urrengo pilotakadan gainera aurrera erabaki hortasun handiz egin du, eta Josu Eskirozi ez dio eroso jokatzen une bakar batean ere utzi, eta utzi izan dionean Eskirozek ez du baliatu. Horregatik, lehen da biziko etenaldira 12 eta 2 emaitzarekin iritsi da, baina jada 2 eta 1, 3 eta 2 jarri denean Eskiroz hortikan aurrera Senarrek erabat dominatu egin du jokoa, Eskiroz oso deseroso ikusi dugu, pilota asko galtzen, eta behar bada hasiera gogorra izan da, hor 3 eta 2 arte oso gogorra izan da, gerora Senarrek takada biziago egin du, baina hor batez ere nik uste Eskiroz asko bete dela partidaren lehen zati horretan. Lehengoan Labriteko partida ez genuen ikusterik izan, baina Unai Alberdiren aurka hor azpitikan eta pilota horiek oso ongi ireki zituen, eta hortikan irekitzen zituen zuloak, eta hortikan ematen zizkion aukerak bere buruari. Gaurkoan ez da inondik inora ere horrelakori gertatu, erabat esan dugu, deseroso ikusi dugu, ezker boleaz eta pilota batzuk luze jarri ditu, baina orokorrean oso nagusi izan da Beñat Senar, Beñatek ere partida bikaina jokatu du, hor eskuinean eta aukera ematen zionean ia beti min egin izan dio, eta alde horretatik meritu handia izan du. Horrez gain, bigarren zatian nik uste lehen zatian hartu duen konfiantza hori areagotu egin duela Senarrek, eta sakearekin etekina ateratzeaz gain aurrera egin eta ezker gantxoz tanto asko egin ditu. Behar bada bere eskuinagatik nabarmentzen da Beñat Senar, baina gaurkoan aipagarria izan da ezker gantxo horri atera dione etekina, eta Josu Eskirozi ez dio une bakar batean ere esan bezala eroso jokatzen utzi, eta pilota garbia zuenean Eskirozek ere asko galdu du, oso azkar irten da partidatik Makirrien neskabartekoa, eta horren ondorioz garaipen garbia eraman du Senarrek, honen bestez Beñat Senar azken jardunaldira aukerekin iritsiko da, Josu Eskirozek oso zail, ia ezinezko izango du urrengo fasera sailkatzea. Hauxe beraz esan beharrekoa, urrengoan gehiago izango duzu, bitartean ongi izan, agur.